garbi izan nahi dut, etxebizitzaren arazoa ez dugula gazteo bakarri sufritzen, baizik eta estrapolatzen dela jendarte osora, eta gaztetan ezartzen zaizkigun baldintzak gehoz eta gehiago prolongatzen diala bizitzan zehar. Zer izango litzake akaso neurri efektiboa eta hori galde egiten deu? Hain zuzen, alokairurako laguntzak eman baino, eta kasu honetan etxe jabeen poltsikoak bete baino, alokairu eta etxebizitzan prezioen beherakada orokor bat ematea. Eta gero orain berriki, herri batzuetan aprobatzen ari den zona tensionadan izendapenari, horiek jartzen diote muga nolabait prezio igoerari. Hau da, baina prezioaren igoerari jartzen zaio muga, 1 2 3 denalakoa urteko, baina horrek ez duna kentzen da gaur egun ja garesti dagoela. Osea, gaur kontuan izan behar da, zona tensiona izendatzeko eremu herri bat kasu honetan, sobrepasatu behar du, gaiendu behar du etxebizitzen prezioak norberaren diru sarreren 23%, hau da, herena baino gehiago, eta hori gertatzen ari, eta hori errealitate bat da.